Igo dadia beraz, Bilduko Gipuzkoako zerrendaburu den Martin Garitano. Arrasate, zenbat seme alaba haundi maitagarri eman dituen Arrasatek. Ni ez deiz luzatuko. Bi gauza esango dotzuedaz. Guk gure bidea aukeratu dugu. Gure bidea hautatu dugu. Askatasunaren bidea. Askatasunera eramango gaitxuen bidea. Eta bide hori jorratzeko elikadura behar dugu, intxaurrak behar ditugu, urrak behar ditugu, ura behar dugu. Eta intxaurrak, ura eta urrak, bozkak, botoak izango diez. Datorren domekan jasoko ditugun botuak. Eta horreitik eskatu behar dotzuedaz, beldur barik, lotzabarik, galbanabarik, zuen inguruan, zuen lankideen artean, zuen zenitartekoen artean, bozkak eskatzeko, lotzabarik, galbanarik gabe. Bozka horiek, askatasunerako bidean, elikadura, erabat beharrezkoa daukagun ura izango da. Eta hirugarren gauza bat, ezagutzen gaituzue. Jakin badakizue nortzu garen. Eta jakin badakizue nora eraman nahi dugun bolie. Nora izango da. Ba aurrera, Bildu, gora Euskal Herria askatuta!